Euskal bidein urratsak emanez, elikadura burujabetza lortuko dugu Euskal Herrien. Hurrengo urratsa beken. Hezkuntza sistema propioa duen Euskal Herrirantz ikasiz, ikakatsiz, egin ditzagun urratsak Euskal bidean. Konponbidearen bidea izan behar du Euskal bidea. Urrats txiki askok egingo dute aulki hutsik gabeko bidea. Etorkizuneko Euskal Herria. Euskal kirola anbiziala egingo den herri baten alde, ni ere Euskal bidearekin bat. Kultura aniztasunetik euskal kultura hartaz duen Euskal bidea. Herritik herriarentzat, urratsez urrats Euskal Herria. Edozein esparrutan emakume izateagatik baztertua izango ez naizen Euskal Herri baten alde, Euskal bidea egingo dut. Gazteok ere gure kolorea emango diogu Euskal bideari. Gure urratsak nabari daitezela beken ere. Euskal bidea euskaraz nahi dugu egin, eta egin behar dugu. Gure hizkuntza zaharra, gure ondarea, zabaldu daiela lau ezetara, eta entzun daiela ozenki eta sendo berriberatik. Bertako merkatariek ere Euskal bidea egiten jarraitu nahi dugu. Tokiko merkataritza bultzatuz, urratsak eman Euskal Herri berrira. Adinikoen zaintzaren barruan euskarak duen balioa etortzen dut eta ni ere Euskal bidearekin bat nator. Herritarrak gara gure bidearen protagonista. Euskal bidean geuk erabakiko dugu. Euskal bidean herritarrok gea protagonista eta instituzioek herritarron nahiek gauzau ahal izateko herritarron zerbitzura urratsak eman behar ditugu. Garraio publikoa sustatuz zure Euskal bidea. Martxoa 7, denok bekera.